Kaixo Itziar, ze moduz? Kaixo, Lander. Ondo, eta zu? Ongi etorri nire etxera, esan behar dut, ez? Bai, bai. Eta neurera? Bai, hori da. Aizu, oker ez bali manago, hau da, hirugarren aldia egiten dizuela elkarrizketa, ez? Bueno, Hirugarren, nik edo. bai, Bueno, zuk bai? hori da, hirugarren aldia. Hirugarren aldia. Ezagun zar, ezagun zarra gara. Hoixe baiet. Gero eta zerragoaz. Incluso, incluso lagunak. Bai, ba. Hori importantena. Bai. Egoera oso ederran ezagutu ginen, eh? Ostras, Bai, Bai. Ez basaurin dugu kontatuko, akordatzen da. ez dugu Ez, kontatuko. ez, hobeto ez. Zenbat. Eh, Hori Aizu, guretzako. galetu diot, badakizu nire alaba eta nire semea, zure oso fana direla, ez ni bezain beste, baina oso fana direla, eta galetu die, aizu, ze galetu berri dut itziarri? Eta esan ere galdetzeko, ea Denver eta Rio jatorrak diren edo ez. Jatorrak dira, bai. Bai, bueno, Bai, nik bitxitan egin dut lan eurekaz, baina nahiko jatorrak. Holan, barrioaz igual harreman gehiago izan dut, eta bai, majuak. Zelako bai. galdera, ba. Ba, Eta mutu gero, majuak, bai. Mikelek esan dit, eta hau esan din behar dizut, nire etxean Mikelek agintzen du, Mikelek esan dit, Ah, esaien zu itziarri ni segitzeko Instagramen. ba, gero pasatu bere helbidea eta jarraituko Esan zen. dit. Aizu, itziar, gauza bat, zenbat aldiz, pentsatu duzu, azkeneko bilaberetan eriotzean. Eriotzean, jo, Bai, ba, batzutan bai, enaz ni oso dramatiko, ba, bueno, batzutan banaz, baina hilabete hauetan basaurin, kontuan hartuta, jo, ba, hiri moduan fokoa izan garela, koronavirusan fokoa, eta zenbet jende hildan, ezagunak, lagunen gurasoak, eta, jo, ba pentsatu dut, eta ni neu gaixorik egon naiz, ez da oso grabea izan, baina, karo, zeo zer ez ezaguna danez, ba, beti dekozu buruan, ba, ostras, a ber, zeo zer geldituko tan plan sekuela, edo, uno, holako gauza pasatzen dira burutik. Bai, ez da polita izan. Zenbat bider eta ba gainera, batzutan ba. eta gainera kuriosona da, orain arte hil gaituena beti izan dela ba ez da, oso ikonikoa, ez? Armak izan dira, beti izan dira, ba ez da ez? Oso gu hiltzailetzat geneuzkan gauza horiek, ez? Eta derrepente, Bai, iritsia momentuak maitasunak hiltzen duena, ez? Gertutasunak, ukitzeak, usaitzeak, bueno, usaitzeak, bai, dastatzeak hiltzen du. bai. Olako virus txikitsu bat izan da. Eta Bai. nik ez dutzete ez lango gorroto maniarik hartu kontrakoa. Pentsetan dute ba naturak bueltatu dozkula neurri baten guk egin dotzeguna. Da izan da, eperdian ostikada handia. Ez E, duzu, ez duzu maniarik espezie, hartu, baina zu egon zer? zara gaixorik, Barkatu. ezta? Zu gaixorik egon Bai, zara. bai, bai. Eta ez da bape Eta, polita. Ez da, oso gora beratsua da, gauza arraroak sentitzen duzuz gorputzean, oso sintoma arraroak, pilo bat, jo, ba, ez dakizu oso ondo virusa dan, edo pasatzen ari zaizun, edo okerrerasoa zen, eta bueno, gero gainera, ibili naiz telefonoz, deika eta deika, medikuei, eta jo, pues, hor, musikita entzuten, dana saturatuta, dana gainezka eginda, eta bueno, ba tensioa izan da telefonikoa. Nire kasuan, ez dosti ez da test bat egin. ba ez, Superazorren horren. Ez, ostra. zain nago. Aber egite hostien test bat, bai, bueno, ni badakit eukin dutela, baina jo, Haien uki duzu beste zerbait. eh? Zaigu, ez? Haien uki duzu beste zerbait. Ke ba, ze sintoma guztiak eukin dodaz, kasi guztiak. Bai, Itolarria, eh,
buruko mina, sukarra, usaimena eta dastamena galduta, gero zistitisa be bai, infekzioa ez da bape Eta polita izan, oso zergatik ez luzea. izki, zergatik ez izuten egin testik? Zuk, hori nola da? Ze hori askotan entzun dugu komunikabideetan, baina nik ez nire jakin nola den hori. Zu ditzen dezu eta esaten dezu, gaixo nagoan ekonuke norbaitek test bat egitea. Eta esaten dizute, ez, Nago, uste koronavirusa dekotela uste dut. Eta jo, ba hartu paracetamola. Da, ja, baina eske ez dekot sukarrik. Bueno, likido asko hartu eta erabat galduta medikuek. Eta gero bai eskatu dut, aizue, nik egunen baten beharrera bueltatuko naiz, edo gurasoen gana joateko, jakin behar dut, hau pasatu jatan, ondino dekodan karga birikoa, eta barre egiten ustan, nire medikoak, familia medikoak. Barre, ze berantzako ez egoen testik, hori esan ustan. Neuri bestostie proba egin, beraz zai egon behar da itzi, hori esan ustan. Eta hemen nao zai, eta hemen gauz basauritar guztiok zai. Hemen kriston fokoa izan da, pilo bat hildako, eta hemen gauz, ez dure ez da karpatxo bat ipini, ba olako test, iragartzen diren test hoiek, Eusko Jaurlaritzak iragartzen dituen test hoiek egin alizateko ez dago ezer. Flipanti da, nau superindignauta, oso azerre. Nik uste test hitza hainbestetan entzun dugu, azkenean, hau guztia izan dela oso test ona jagiteko zen nolako jendartean bizi garen, ez da? Zer jartzen zaioen lehentasuna, non jarri izan diren baliabide ekonomikoak, premiazkoak diren tokietan, ze baliabide falta dauden, alegia, testa izan da benetan gure erakunde egindako test bat. Ez uste? Hoize pentsatzen da nik gauza bera. Eta, bueno, eta zelan ipinten dan, interes ekonomikoak zelan ipintzen diren beste guztian ganetik. Orain ikusi dugu, ez da? Oin deseskalada edo, ez da egite euskera zelan esaten dan deseskalada. Baina faseka zelan goazen eta zen presa dago. Angela Aldarondo zautzen dezu. Angela Aldarondo zautzen dezu. Zinemagilea. Arek Twitterren jarri du faseen artiko dantza horri desfasea edo ditu dio. Desfasea. Fase baterik bestelako dantza hortan, desfasea edo. Asko guzti dut. Suposatzen da fase lehenengo urratxean gauzela eta jendea dabil esaten 0,5 punt, ez dakit. Ez dakigu ez da, ja zer egin aldan, zer ez, hau da dana pitorrea. En fin. Ni lagun bati entzun nion. Bueno, ego Euskal Herria edo Euskal Autonomia Erkidegoa balin bada Euskadi, Nafarroa eta iparraldea gabe, izan gaitezen bat fasea izan gabe, ezta? Claro. Baina aizu eta oran zuk, errenik garbi bitzeko. Zu ikusi zu zure bizitza arriskuan? Ez. Eba, ez dut hori sentidu. Sentidu dut gauza arraroa neukala gorputzean eta egiten eben testeatu, berriro test berba, apurtxu bat arreta ipini gorputzean, baina ez dut igerri. Kriston arriskuan nengoela. Baina bai, usaimena eta dastamena eta gozea joan jatasanean, ostras, bai pentsatu neuen, sekula jata olako hori gertatu. Egunean. Osa, sudurra sartu kolonia potean eta esedez usaintzea da oso arraroa eta oso gogorra. Eta bai pentsatu nuen, ostras, bueltatuko jata, ez da? Ze holan betiko bizitzea, ze tristea. Kafea hartu eta ezin dastatu eta oso tristea. Baina ez dut horren txarto pasatu. Arriskua, ez dut sentidu hori eriotzaren aurrean nengoenik, hori ez dut sentidu. Sentitu zara pixka bat, La Casa de Papel telesailean zuen rehenak sentitzen diren bezala, ez? Hori txiak, eta ez batera ez bestela ezin duen. Holaxe, nora ezean eta etxean
etxean sartuta, hori izan da igual gogorrena. Gaixo Ja, zaudenean, bueno, nahiko dekozu osatzeko, baina ja, gitxi gora bera pasatzen danean, eta, ostras, denborari neurria hartzen dotzezunean, etxean sartuta eta kriston itolarria sartu jatan orduen. Bai sentitut, ateratzeko gogoa, ja. hori bai. Aizu, gaia pixka dalatuz, bueno, zu, ikusi izan zaitugu kantuan, behin baino gehiagotan, eta beti, bueno, atentzia deitzen du edo deigarria egiten zait, niri behintzat, ze ondo kantatzen dezun. Hortxen, hobeto alda, Eh? Hobeto Hobeto alda? aldala, hombre, kurtso Egun batzu, hauetan, ze, egun hauetan, egin behar dizun, elkarrizketa pentsatzen ari nintzela, pentsatzen nuen. Jo, oso ederra litzateke, niretzat, koronavirusari lotutako kantu zoragarri bat badago, Silvio Rodríguezena, dana y nada más, ez, dalako, ah, pertsona, bihoti begira batzen duzu, gogoratzen dut, bai, batzen duzu nola zan? solan hasten da. Eh, Esta extraña tarde desde mi ventana Trae la trae brisa vieja de por la por mañana. la mañana. No hay nada aquí, unos días que Solo se aprestan a van pasar. a pasar. Solo Una una tarde en que se puede respirar. Un diminuto instante minuto inmenso del inmenso en vivir. el vivir. Después Después mirar mira la la realidad realidad y y nada más, nada más, y nada más. nada más. Ez que, Se ona. niretzako kantu horretan dago, ba hori ez, azkeneko hilabete hauetan gertatu zaiguna eta nolabait ere gure baitan gelituen hori ez, dala Bai, zer gara, instantea, gara zinez bai, bakarrik instantea gara, ez? bai. Baina, zelan bizi dozuzuk itxialdian? Bueno, nire kasuan izan da, ez dakit, bapatean konturatzen zara jodekot munduko denbora guztia, eta ez dut ondo aprobetsatzen. Ez dut ezer Dana, sortu. Ez dut armairua, etxea garbitu, armairua kolokatu, pilo bat gauza neuzkan buruan, baina irabazi doste apur bat, ez da, desidiak, ez da nagia da, etxipena, ja, ez da, ja, holanko sentsazio bat eukin dut nik. ja. Ni ados nago horretan, eta iruditzen zait, adibidez, ba, asko hitz egiten ari da, ez, hezkuntzaz, eta zer gertatuko da ikasleekin, zer gertatuko kursuarekin, eta ni bai Bai, eduki sensazioa, egon dela ikasleekiko eta horrekiko sensibilitate falta izugarria, ba, ez delako izugarria. kontuan hartu, eta gaudela, pandemia baten erdian, gaudela gure bizitza kolokan dagoen sentimenduarekin, eta ajolauden bakarra da, ea, produzitzen segitzen dugun, Bai, eta ea gure ikasten segitzen duten, behien kurrikulum, ikasturteko kurrikuluma bai, asimilatzen, ez da? Azterketak bai, egin ez da, eta beste esaten un, beharrezkoa dira azterketak, testuinguru honetan, ez? Niretzako baitzan baita ere, momentu oso ederra gelditzeko, ikusteko, ez? Zer gekaren gaitu oneraino, zer garen, zer den existentzia, bai, osea, bai, oso egora existentzia zela, iruditzen zitzaidan. bai, bai. Olako geldiune bat, espero ez gendunean, batzutan ebaten zuen fikzioa, zientzia fikzioa. Ni kalera oso gutxi atera naiz, ekaro gaitzu egon naiz eta beldurtuta, baina baten ja gaindituta neukanean ateratzean flipatu egin neuen kaleak utxik ikustean, jendea zelan apartatzen zan, umeak lehioetan nolan, asper egin da, bueno, gurasoekaz batzuk posik, denbora piloa gurasoekaz, baina justo aurrean daukate 3 urteko neskatila bat, Saiurideko izena, eta urtebetetzea egin zeuen itxialdian. Eta egoan, koitadia egoan,
urten barik. Eta ikusten zen dut, jendea txakurra paseatzen eta umeak hor gordeta. Kriston sentzibilitate falta itzela, igerri dut nik. Eta planifikatzeko orduan be bai, Bai, Mm. jendearen Sí. emozioekiko eta Aizu itziar, ez diate barkatuko, ez da maizu galdetzen zure lanagatik pixka bat balin bada ere, ez bai, diate barkatuko. Bagizu gauza bat, aitortu behar dizu gauza bat, behar bada ez bota, dena oso, behar bada ez dena oso polita. bota. Mexiko nengoela oporretan, ilea paindegira joan nintzen, eta han telebista zauzkaten alde guztietan, ilea paindegiaren alde guztietan, eta zeukaten jarrita La Casa de Papel, Teresa ja. Eta nire ila paintzaiari, nik ez egon mutiari, esan nion, mira, esa txika esan biga mia. Eta oran, behiratu zian tipoa, eta zentzia, behiratu zian esan ez bezala, venga, tio, de qué vas, ez? Eta orduan, zer egin nuen, demostratzeko laguna ginela, Instagrameko kontu batera nuen, eta zen nuen, mira, me sigue, porque es amiga. Oran, nola ere, claro, o sea, para fardar zen, igual pixka bai, ez? Para fardar. Ba, ke ba. Ba, Pixka bat, fardar bai. bai gara. Baina, bueno, bazan pixka bat, bazeukan Bueno, ba, pixka komponente, ez? Eta hori da egin nahi zuan galdera, ez? Egin nahi zuan galdera da, hori ikuste dudarik ez dagoela, nizurekiko, maitasun eta gari izugarria daukagala, ez? Baina, fama etortzen denean, ez da gertatzen fenomeno bat badukana zerbait ederretik eta zerbait oso itxusitik. bai, bai. Itxusitik asko, asko. Kokatzen zaitu leku baten, zuk aukeratu ez dozu leku baten, jende askok esaten zu, baina horretarako egiten dozu lan aktore moduan, ez da, ba, famoso izateko, eta hori da zure lanak dekon alde ba, itxusia edo polita edo, bueno, polita ez da. Ez da, nik ez dut horretarako lanik egiten, baina etorri da eta kokatu in behar da, baina egia da jendeak aldatzen dauela zurekiko begira da. Eta igerten dozu begirada diferentea, hainbat jendean gan, lagunen gan oso gitxitan. Nire betiko lagunek eta jendea hurbiltzen danean plan horretan, en plan, ala, zuzara la casa de papelekoa, ba lagunek da flipa egiten dute. Itziar zara, ez da betikoa. Eta orduan arraro ikusten deure nire moduan. Bai aldatzen da begirada eta ez da oso gauza polita. Polita da errekonozimendua eta jendeak, ba bueno, zuk egindako lana gustatu izana, hori polita da. Baina faltsukeri hori eta batzuk igerten dozu auzoan bertan, sekula agurtu ez zaituena, ba batean hasi dala zu agurtzen Kriston Irribarreaga. Bizilaguna gainera, esango dute, jo nintzen, ditu nien bizilaguna naiz, betitik agurtu izan. Alako baten superjatorrak. Alako baten superjatorrak, eta ez da zu agurtu bizitza osoan, eta orain etorten zara ber, en fin, bai, hori badago. Eta zer egin daiteke famarekin, ez? Hori xagadezen nire buruari, ez? Ze atera daiteke ona edo, ni badakizu oso ezkerreko persona zarela, oso komprometitua gauza askorekin, da, ez dakit, ez? Pentsatu dezu edo buratu zaizu zein dezakezun ospe horrekin edo ea kanalizatu dezakezun modu positibo batean edo ez? Ba batzutan esaten duzu, bueno, bizitzak emon doze bosgorailu bat, eta ba gauza batzuetarako erabili aldot. Hori da dekon onena. Gauza batzuk aldarrikatzeko. Hori bai, Kristo guztia etorten jatzu, ze batean ona zara danerako. Dan aldarrikatzeko zara ona. Bertxotan bai, ez? Behar dozu zailkatu ostantzean, ostras, da, kriston satura zinoa, da, ezin dut bideo gehiago egin, neure buruari. Orduen,
Azten zara putxua sailkatzen, baina, bueno, esatuzu, bale, ba, bosgorailu bat ipini hostie eskuan, ba, erabili egingo dut, beste guztiek egiten deuren moduan. Eta, ba, saiatzen az, adibidez, bitxo, aita mari, ba, gauza pilo bategaz, hortxe nabil, baina kontu Gero, handiz. E, gero Honek ere, buelta, joe, ni gogoratzen dut gainera, hasi zenean, La Casa de Papel, edo astekotan zenean, zu egon zinela, ba, zera ez, boikotan. bienaren erdian, Espainiako komunikabideek atera zutelako, Hmm. Euskal Telebistan zuekin zenituzten, bueno, saio baterako adierazpen batzuk, testuingurutik ateratakoak erabatzianak, eta erabili Bai. zituzten zuek erasotzeko, eta goratzen eta hasiera hartan, zu zenuzkala duda pila bat zer gertatuko zen. Aurkezpenen, Teresaien aurkezpenen zurekin duzuten kontatu, pentsa nola abiatu zen ura guztia, eta nun gauden gaur, ez? Jarraitzen dau jendeak, eh? Noizean behin Horrekin, mehatxuren bat botatzen, irainak, ondino bada hater batzuk, berba barria ikasio, hater. jeite. E, Batzaren bidez, ba, pertsona eta hartuta, bueno, erasotzera dedikatzen direnak. Eta badauz batzuk, ondino hor, tak, baina, bueno, ja beste modu betera hartzen dodaz gauzak. Egie da, jode, momentu latzak pasatzen dozu zela. Eta bildurra be bai. Zauz, naiz de jakin zer dagoen, beti jakin izan dugu guk Euskaldunok, beti jakin izan dugu zelako monstruo dekogun aurrean. Ba, bueno, hori agertu jatan neuri, tokau jatan hortik pasatzea, baina, joe, aldi berean deskubritu neuen kriston babesa eta maitasuna neukala atzean. Herriarena eta lagunena eta jo, eta izan zen oso polita. Latza hasikera, baina gero jaso neuen maitasuna kristona izan zen oso polita. Animoa Aizu, eta kariñoa. atera da Eh? Euskal Telebistaren gaia atera da, eta, bueno, ez nuke horri buruzko elkartzea planteatuko, baina ez dakit irakurri dezun, azkeneko egunetan abiatu dala sinadura bilketa bat, Euskal Telebistari eskatzeko, ba, edukire euskeraz, eta hau, eta Haina beste, gente. ez enteratu, ba, bai, abiatu dute, Enteratu. gainera, Iruñako bi gazte dira, ez daukatenak Mhm. inolako harremanik ikusentzunezkoen medioarekin, eta lako batean, ba, bueno, ba, ikusle gisa edo, ba, ez da egit, no, ere, indignatuta edo zapuztuta ikusi nahiko luketen hori, ez dutelako ikusten Euskal Telebistan egunero, pasa dute, bueno, egin dezagun sinadura bilketa bat, eta behartu dezagun Euskal Telebista ba, bere edukia aldatzera, ez? No, bueno, esan diazu ez Era ez bat horren ados. berri. Baina era bat ados. Hori da, jende askok eta askok pentsaten dauena. Oso euki pobrea dekola gaur egun. Nik beti saiatzen naz, ETB baterako zeo zertako deitzen badostie, ba, beti egiten dut saiakera. ETB baten alde, euskeraz dalako. Eta, bueno, hortze deko proiektotxu bat aitzi bergarmendia, eta, bueno, miren gaztainaga, eta, bueno, hortxe gauiz batzuk, Bai, gauza eh? bat inbiak zeon, bai. Jo, Gainera, haze iru. Haze iru. gehiago dago. Eta komedia, bueno, abertzea ateratzen da nortik, ba, super urduri horregaz. Baina, bueno, aurrera, eta Fikzioa, euskeraz zingo dugu, eta fikzioa, posi. baina fikzioa da edo ez? Ez, holago programa, Ba, komedia holago bat, komedia, humorezko bai, saio. bai, jertxe. Leheno, naukan pres galdera bat edizuana egin, baina oso graziosa iritzen zait, da miren gaztainagak, beti, nire askotan esan izan didan, berak asmoa daukala bizitzeko 250 urte. Ze maja. Bani be bai, aber motosten receta. Nik bai. Ez du, zuk sinisten ez du erreenkarnazioan, o zer? Boi, ez dakit nik sinestoten uste, ez pentseta, Hiltzen ni garenaz, pentseta, zulora eta eh? punto. Hiltzen garenaz ez, zulora eta punto.
Ni pentseta dut gu gara energia Ah, materia eginda. Orduen, igual desegingo gara eta ba, ba, bihurtuko gara txibirita aizu pilo bat. baite, interesgarria izango da, hiltzen garenean, eh, materia izateari uzten baldin badiogu interesgarria izango da, ze behintzat guztiok elkar besarkatu ahal izango dugu berriz, ez? Hori espero dut, hori gustatuko jatan, eh? Kutsatzeko arriskurik gabe, kutsatzeko arriskurik gabe. Beste dimentsio batera eta danak alkartzea hor. Baina ia, tranquil, lasai, posik, Arroparik gabe, zoriontsu, de arroparik eh? gabe, de arroparik gabe, ez? Biluzik, biluzik, hori da. Aizu, eh, zein esango zeniake dela, eh, ba ez egin, ez? Oi, Zure barkatu. bizitzeko, Como esos. hartu lasai, Ama deika, ez, moztu egin dutzen, amari. Super kezkauta dao. hartu amari. Ja, moztu dutzen, keba. Hasiko jata bestela, abertzio zer behar do, bueno, da, ire ganean. Itziar, Barkatu, segi. lasai. Ez, nenu jakin, zure azken urteotako esperientzia, esan ezagun, bikaina hau, ez? Izan dana, ba, behingoagatik eukitza proiektzio bat internazionala eta jakitea zeran produzio handi batean lan egitea. Zer da zuretzako hortik atera ezun gauzarik ederrena? Ederrena? Jo, Bai. lan arloan, adibidez, bueno, soldata igoera kristonan, igerri dut poltsikoan. Hori azteko, dekot ja aurrestuta majo ondo bizitzeko. Enaz aberatza, baina ezin azke Ez jatu. esan lagunak, bizilagunak agurtzea ez gen, hasiko gara ja zurekin kafe hartzeko gonbitak. Dolar, kega. Baina, honena, orain, lujoa dekotela, proposamen piloa eta llegatan jataz eta aukeratzeko lujoa badeko dala. Lehen, danari baietz esan behar notzon, gitxi zegoen eta baietz esan behar. Eta orain, aukeratu aldot. Hau, etorri jataz proposamen hau, eta hau gehiago gustaten eta hause. Hori kriston lujoa da. Euskal Telebistaren urrezko kaiola usteren abantaiak, ez da? Urrezko kaiola. Bai, urrezko kaiola bizitzan zinenan goenkalen urteetan da urteetan, ez? Amairu urtez egon nintzen. Bai, eskarmentu handia da hartzen dozune. Gero, bueno, lan egiteko orduan velocidade handiz egiten gendun, eta garo, gauzak konpontzera ohitzen zara, harin, eta gauzak harin egitera. Baina, karo, horrek dakarren bizio guzti pilo bategaz. Hori gero, barriro kendu egin behar dozu hori dana, eta ez da, prozesuan majua da, ikasteko. Niri asko balio dozte, goenkalen egoteak, eta bueno, euskera zeiteak, eta karo, ni euskaldun berrianaz. Beti esaten dut. Baizu niri ze gauza kurioso gertatzen zaidan, zurekin. Ikusten zitudanean La Casa de Papelen, ikusenet itziar, eta ni zurekin beti euskera egin dut. Ikusten dut, sentitzen dut, ez da egin da esan. Baki paper batean zaudela. Ez, sentitzen zitut oso natural, oso zu. Eta, eta aldiz, ikusten nuenean Goenkale, gehiago kostatzen zitzaidan, ikusten nuen gehiago personajea. Nola baita ere, nik esango nuke badukala harremana hizkuntza ereduarekin, ez? Nola guk hizkuntza eredua oso aldenduta dagoen erabiltzen dugun horretatik, eta aldiz, espainolan, fikzioaren eta errealitatearen arteko dekalaz edo tartea, ez den hain handia berra da, ez? Gero gauza kurioso bat gertatzen da, egunero grabatzen den serie baten, esartzen da tono moduko bat. Tono orokorra. Melodramatikoa zenta sonera bat.
batzutan igual oso naturala ez dana, eta sartzen zara zera hoietan, klabe hoietan. Baina, karo, velocidade handi zein behar dozulako. Gero ikasten dozu tono hoiek apurtxo bat ahotsa modulatzea, eta hori ez dala polita, ez dala oso sinesgarria, baina bueno, hori dana ikasketa da. Nik loreak adibidez pelikulan ez dut neure buruari tono hori igertzen. Hmm. Ez dakit antzerki tono hori igertzen, ez dakit oso ondo zelan azaldu. Baina badakit esaten zabizen, Bai. Eske Moriarty-tarrak aktuare zuzendari oso ona dira, Oso onak dira. Bai. Uste bere filma guztietan badagoela pixka bat zera hori, ez? Aktorekin zelan ederra egiten duten. Bai, beti bilatzen dure organizidadea eta naturaltasuna, eta da, itzela. Oso belarri fina daukie. Bai, muku finak dira, eta asko ikasten da. Nik loreak egiten ikasi neben, pilo bat. Gogoratzen dut, lehendabiziko elkarrizketa egin nuenean zurekin, izan zala aurki jokorako, Isabi Larrazabalekin zizun elkarrizketa, baina, elkarrizketa berez nik idatzi duen, eta gogoan dut, grabaketa hartarra junginean, nian nengoen, eta esan zen diala, hori ez, loreak eta gero, nola alde batetik sentitzen zenuen kritikaren eta publikoaren miresmena, ez? Sentitzen zenuen lan on bat egin izanaren saria hor zegoela, eta era berean esaten zenuen, baina orain zer? Orain, nun dago lana, ez? Pasatu nuen paroan. Urtebete horren ostean, urtebete paroan. Bai, oso kuriosoa. Bai. Eta ze tristura ematen zuen, ikustea, ez bezalako aktorea paroan, eta ze poza ematen duen, orain ikustea, hain ondo joak izula, eta benetan, etorkizun oparoa eta zoragarria daukazula horretik, ez? Bai, espero dut lanak ez ditotzeak. Ze konturatu naz, geldialdi honetan, ze importantea den, norberak gustoko dituen gauzak egiteko astia izatea, denbora izatea, bidaiatzeko adibidez, edo paseoak, menditi paseoak emoteko. Aspaldian eneuen egiten, eta konturatu naz, hontan. Eta konturatu naz batzutan lana ez dala importantena, baizik eta denbora. Ez da dirua, denbora da importantena. Eta urrengoan pentsatu, eskatu edo soldata bajua bada bardin dozte, baina denbora izten badoste, neuretzako denbora, hori importanteagoa iruditzen jata orain. Honen ostean, konturatu naz, estresatuta bizi nintzela. La Casa de Papel, hauta, beste ez da. Bi rodajetan harrapatu ninduen virus honek. Bata ETV baterako, Alarde, eta gero pelikula batena, ilargi guztia. Bueno, Alarde, izan ere, Alarde bere zailan gertatu omen zen kutsatzea, ez da? Bai. Hortzen, bai. Aber, eta denak bizirik. Eta denak bizirik, ez? Eta denak bizirik, ez da, Bai, uste bai ez, Espero dut. Madre mia. Eta, irrikitan ikusteko alardea, ez egit? Badago, euskarazko izenburuetan badago txatxeak entzeko joera bat, Alarde. Euskaraz da, erderaz? Euskaraz da. Alarde. Eta zer Alarde eta Alardea, bueno. Irrikitan ikusteko telesaila, gai interesgarri bat ikusteko telesaila. Potentea da. Amaitzen badugu potentea izango da. Aber zelan jokatzen dira. Karo, ze justo hasita geneukan, lehenengo astea grabatuta, eta hor etorri izan itxialdia eta geldiunea, eta aber,
A ber, amaitzeko aukera dekogun, ze oso proiektu politia da. Oso potente. Aizu Itziar, bukatu horretik, esan diazu, orain proiektu interesgarriak aukeratzeko askatasuna daukazula, norekin gustatuko litzaizuke lan egitea? Esango banizu orain, ez dakit, Ramon Agirrek adibidez, Hanekerekin lan egin zuen, ez? Gauza bat, Bai, Euskal Herriko zinemaren orbitan bizi garen on baitan dana, esata bezala, bueno, Scorseserekin, honi zer egit, ez? Zu, Iñarritu, norekin gustatuke Iñarritu, lana Iñarriturekin? Iñarritu, Babel egin zeuena, eta jo, kriston Bai, bai, pelikulak bai, egin bai. dauz. Gizon horrek. Ez Baina, dakit. karo, horretarako ingelesa ikasi beharko neuke. Eta nahiko eskasa Bueno, naz ingeles. Iñarritu mexikarra da berez, ez? Bai, bai, baina, bueno, egiten daue desente, ingelesez desente egin. Baten egin eben casting bat ingelesez, Marvelerako, Ui, ui. egin duten Aizu, hartu. Txarra beste omenaz. aukera badago, dala, Iñarriturekin hitz egitea, eta proposatzea berari, ea animatuko litzatekeen pelikula dita euskeraz. Hoxe, gidoi Eh? bat ez duzukiko. Gidoi bat ez Bai, duzukiko bai, hortik. badukat. Ikarri. Pues pasaizte. Haintzi gari Gogu bezu. saiatu. Bueno, Itzia, Bueno, horixe, demora juntzaigu, gaina luzaz, jo, eta ezer, agur esan behar dizut, baina beti plazer bat, orain dela gutxi gaina hemen egon zinen bazkaltzen gurekin, bai, bai. polita izan zen, eta ezer, irrikitan, bere zurekin egoteko, besarkatzeko aldela, eta Hoxe. ezer, bestela, pantailan ikusuko ez ditugu. Urrengo baten, aber, besarkada handi bat emon aldotzeun alkarri. Hori da. Eta, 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 eta bialtzen dotzuaz goraintziek eta musu pilo bat danontzako. Etxeko danontzako. Ederki, gure partez. Bai, Musu handi bat, maite zaitugu, Itziar. nube baizuek. Zaindu pilo bat. Aio! Aurran. Aio!